Egunon, Ainara naz, medikoa naz eta Txagorritxuko ospitalean egiten du lan, hemen Gasteizen. Anatomia patologikan egiten dut lan, ospitalean, eta nire lana mikroskopiotik begiratzea da ia egun guztian. Kou amaitu nuenean, medikuntza hasi nintzen ikasten, horrek 6 urtetan egon nintzen Leioako unibertsitatean, eta hori gainditu nuenean, mira egin nuen oposaketak, eta horrez gain anatomia patologikoa aukeratu nuen erresidente bezala. Mira amaitu ondoren, 4 urtetan anatomia patologikoa egitea erabaki nuen, eta 4 urtetan praktikak egiten duzu, ordaintzen dizute alde berean, baina orain dino ez duzu mediku bezala lan egiten, praktikak baizik. Orain, Txagorritxuko ospitalean mediku residente bezala lan egiten dut, eta orain dino urtebete eta erdi gelditzen zait. Amaitu ondoren, edozein ospitaletan lan egin dezaket mediku bezala. Oraindik urtebete eta erdi gelditzen zait praktikak mediku residente bezala gainditzeko edo amaitzeko. Hori amaitu ondoren, ja mediku bezala egin dezaket lan edozein ospitaletan. Eta plaza bat gainditzeko, berriro azterketa bat pasatu behar da, zure ospitalea aukeratzeko. Batez ere, gehienok medikuntzan emakumeak gara, unibertsitatean ja gehienok neskak edo emakumeak ginen, eta ospitale barruan gauza bera gertatzen da, danak gara emakumeak. Alde horretatik ez dut diskriminazio, ez beste gauza txarrik. Nik uste dut garrantzitsuena da gustatu egin behar zaizula egiten duzuna. Ze ordu asko dira ospitale barruan eta gustatu egin behar zaizu bat ere. Eta gero ikastea, ikasi eta egunero ikasi.